Egunon lagunok, gaurkoan Kaseda herrira hurbildu gara. Kaseda, Nafarroako hego-ekialdean kokatzen den herria da. Zehazki, Zangotzako merindadean. Hemendik, San Pedro mendia igoko dugu, 883 metro dituena. Gure ibilbidea guztira, 10,5 kilometro izango dira, eta dena berdina izango da joan etorria. Bidean barna, baseliza bat ikusteko aukera izango dugu. Baita, harrizko eraikuntza obaliko bat ere bai. Esan bezala, guztira 10,5 izango dira, 550 metroko desnibel positiboarekin. Gaurko eguna, lainotsu dago, eta nahiko aldakor. Gainera, haizea badabil. Beraz, ura hartu, zeozer jatekoa motxilan sartu, eta bagoaz. San Pedro mendia, Nafarroako ekialdean kokatzen dugu. Zangotzako merindadean. Kaseda herria bere magalean duelarik. San Pedro mendiak 889 metroko garaiera du. 550 metroko desnibel positiboarekin. Gure ibilbidea, Kaseda herritik hasi dugu. Bertatik, Kalbario bidea besterik ez da jarraitu behar, bertako baselizara iristeko, eta Zangotza inguruko parajea disfrutatzen hasteko. Beno lagunok, gure ibilbidea ekin hasi baino lehen, Kasedako irteeran, hemen panel honekin elkartuko gara. Hemen panel honetan, inguruan dauden iturri eta ermiten bideak dira. Bide horiek denak SL hau, txuri eta berdez markatuta dauden bideak dira. Zer esan nahi du seinale honek? SL, sendero lokal. Esan nahi du hemen Kasedan inguruan dauden bidezka txikiak direla. Guk bat jarraituko dugu zergaitik. Ermitara doalako eta gero Ibarrako gurutxoa ezagutuko dugulako. Hortik San Pedro mendira igoz. Goazen aurrera. Bidean barna, Ibarrako kukurutxoa deitzen den, harrizko eraikuntza balikoaz eta bere funtzioez jabetzeko aukera izan dugu. Poliki-poliki, pista utzi eta bidezidor batean sartuz. Ibilbide laburra da. Azken zatia nahiko maldatsua den arren, erraz igotzen den mendia da. Zati teknikorik ez daukana, eta tontorrean, Leire mendilerroa eta Arago ibaia behatzeko aukera paregabea daukana. Kaixo, gaur San Pedroko mendira etorri gara, Kasedaren ingurura, Nafarroaren erdialdean kokatutako mendia eta zonaldea. San Pedroko mendia bere mendibagaletan Arago ibaia dauka, eta ikus dezakezue pixkat naiz eta garai honetan egon, ja uda partean, haren ur isuria nabarmena dela. Arago ibaia da, bada agian Nafarroan badugun ibai handirik eta agian basatiena. Bere mugikortasuna eta konportamendua oso nabaria da. Iesatik sartzen da Nafarrora eta Milagroraino zenbait herri ureztatzen ditu. Gaur, San Pedro eta Kasedako naturari buruz saiatuko gara zuen ganatzen. Ongi etorriak eta ea sortea dakagun. Askotan, animaliak ikustea ez da erreza. Askotan, egin behar duguna da, pixkat detektibearena egitea. Haren aztarnak,
edo haien ezaugarria pixka eta paratzen dituzten eremuetan pixkat ikertzea, behatzea. Hori da pixkat gertatu zaiguna. Orain egun partean gaude eta askotan ugaztunak adibidez gauez mugitu egiten dira. Hemen badago animalia gautier baten arrastoa. Fijatzen bazarete, irekitzen baitugu pixkat, ostoak eta adarrak, adartxo txikitsu hauek, ikusten dira hemen aginkada batzuk. Hau dira adibidez kastore europarraren aztarna. Makala hau jan egin du, bihotz formako makala da, segurazki makal beltza edo hibrido bat, eta hauxe da, hain zuzen ere, kastoreak bilatzen duena. Mozten ditu zuhaitz gazteak, eta egiten duena da, prestatzen du zuhaitza, haiek, bai zahatxek, bai makalek, biderkatzen dituzte haien ostoak eta haien adarrak, eta gero adar fresko eta biguin horiek badira kastorearen gustokoak. Hemen, pixkat ere egin dezakegu detektibearena pixka gehiago. Zergatik? Ikusten badugu zenbat adar biderkatzen dituzte zuhaitzek, jakin dezakegu noiz moztu zuen kastoreak enborra. Adibidez, hemen jakin dezakegu, segurazki orain dela 2 urte moztu zuela makal gazte hau. Zergatik, bakarrik 2 adar ezberdin dituelako. Nola egiten dute lan kastore hauek? Beheko aginekin, tras, egiten dute eta apurka eramaten dituzte zurako edo adar puska horiek. Noiz egiten dute zuhaitza bota? Batez ere udazkenean eta neguan. Gure latitudeetan, hemen Mediterraneo eta baiaretan, produzio vegetala asko gutxitu denean. Aldiz, udeberrian eta udaran, belarraren eta ostoen produkzioarekin ez du behar zuhaitz berririk botatzea. Beraz, pixkat inbisibleagoa, ikuste ezinagoak bihurtzen dira udaberrian eta neguan. Garai honena ikusteko, agian iluna barrean. Pixkat azkeneko argiaren azkeneko ordua, izango ditzateke, kastoreak zubi baten gainean jarrita, ikusiko ditugu pasatzen segurazki bere egunerokotasuneko lanekin. Enara eta Gabi San Pedro mendian eta Kasedako natur inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan herrira hurbildu gara. Kaseda Zangotzako merindadeko udalerri bat da. Nafarroa Garaiko hego-ekialdean kokatzen da Iruñetik zehazki 60 kilometrotara. Herria mendizka batean kokatuta dago, Aragoi ibaiaren ondoan, horregatik hemendik ikusten diren bistak apartak dira. Goazen herria bisitatzera. Kasedak 1000 biztanle inguru ditu. Natur ingurunearen eta herriko arkitekturaren arteko nahasketak eremu sarmangarri bat sortzen du. Esaterako, ibaiondoko baselizak edota natur ingurunea ikusten uzten duten behatoki ezberdinak. Izan ere, Kaseda Aragoiko erresumaren mugatik gertu zegoen, eta horregatik erresuma horren aurkako gerretan Nafarroako erresumako gotorleku izan zen. Gaur egun Antzinako harresiaren eta dorretxearen aztarnak ageri dira Kasedako plaza nagusiaren alboan.
Gaurkoan Rafa Blankorekin gaude, Rafa Kasedako biztanlea da eta euskarazko irakaslea Zangotzan. Egunon, Rafa, zer moduz? Bai zuri ere, ongi. Bueno, konta iguzu, ze non gaude orain? Kasedako kaskoan edo alde zaharrean, eta gure atzean San Pedro mendia, lehen Santageda izena zuena, Kaparreta, Galipentzuko erreserba naturala, eta atzerago Galipentzu herria eta Uxue herria ikus ditzakegu, bai. Hauek osatzen dute, hori, Peñatik eta ia Aragoi partetik, Sausetik datorren mendilerro baten osatze geografiko bat, bai. Eta herriak zer motatako harremana dauka natur ingurune honekin? Orain 40 urte arte harreman handia zen jende gehiena nekazaria zen, bai. Eta baita egurra batzera eta mendira joaten zen, eta olibatzeak eta ardantzeak eta zaintzera joaten zen, azken 40 urte honetan, ordea Biskofanen torreraz geroztik, aldatu ez orain gehiago da, kirol erabilera bat, badago jende desente oraingoz, olibatzeak eta armendolartzeak dituena, almendro soroak eta dituenak, eta mahastila oso gutxi, bai? Baina jende asko etortzen da hori bizikletakin, gero iztariak zer esanik anez. Eta hor Kaparretan, hori badago erreserba natural bat, hor sai arrearen toki berezi bat, nonbait. Herritik atera, ezkerreko bidea hartu eta Kalbario ermita edo baselizara iritsi gara. Bidean zehar dena asfaltuta dago eta gurutzeak daude bidean zehar, orduan ez dago galtzerik. Hemendik pista bakarra daukagu eskuinera eta hori da gure ibilbidea markatuko duena. Goazen aurrera. Utzi dugu ja baseliza, Kalbarioko baseliza Orbeian. Hemen, 500 metrora edo, Ibarrako kukurutxoarekin elkartu gara. Zer da Ibarrako kukurutxoa? Hemen atzean daukazuen harrizko eraikuntza obaloa bat da. Eta zertarako zegoen hemen edo zertarako ipini zuten hemen? Ez da elurtegi bat, asko pentsatu zuten moduan. Baizik eta mahasti zaintzaileako gune bat zen. Hau da, hemengo mahasti guztia zaintzeko lekua. Así imagina, ez genuen hori espero, baina hori da. Hemendik, gure helburu orain, San Pedro tontorra izango da. Poliki-poliki, bagoaz gure ibilbidea ekitera. Lagunok, lehen 3,5 kilometroak piztan barna egin ditugu. Eta orain, hemen bide sidorrenetatik abiatuko gara justu tontorreraino. Hemen atzean, gainera itu bat daukagu eta itua jarraituko ditugu.
Hemen Kasedan, San Pedroko mendiaren inguruan, hasten garenean pixkat Magaletatik igotzen, Aurre Pirineoa ikusgai dakagu. Eta altuera irabazten dugun bitartean, paisaia ere garatzen doa, handitzen doa. Justo hemen, nire atzekaldean Pirineoa ikusten da, urrutian, gaur pixkat eguraldi ezegonkorra dago eta orain lainoak Pirineoa estali du. Hementxe, San Pedron, igotzen garenean, hasieran, garatzen den ekosistema batez ere Artadia eta Pinudia da. Hemen agertzen dira, Nafarroan agertzen dire lehendabiziko herriberako pinuak edo Pinus alepensis. Haren balio ekonomikoa ez da handi askotan, produkzioa, kudeaketa forestaren dako, baina bestaldetik ekosistema bezala, dakizuen bezala, hemen irekitzen da pixkat Aragoi ibaiaren ibarra edo ribera, eta pinudi hauek oso erabilgarriak izaten dira hemen bizi diren biztanleria basatiarengatik. Hementxe, adibidez, arboletan edo zuhaitzetan ugaltzen diren harrapakariak ikusgai ditugu, arrano txikiak, miru beltza batez ere, arrano zugezaleak, eta adibidez harrapakari gautiarrentzat ere. Bai ontzandia, ontzikia eta olakoak. Askotan, hemendikan aurrera eta Aragoi ibaia jarraituz, oso lautada irekiak izango dira, Baiaia, Gaztelu eta Murelu heldu arte, eta hortxe aurki ditzakegu oso ekosistema zabalak, erdi esteparioak, eta orain hasieran hemen San Pedroko zerraren mendinbagaletan ere aurkitzen ditugu partzela txikia beste produzioekin, adibidez olibondoekin, eta hortxe aurki ditzakegu adibidez hegazti transaharianoak direnak, adibidez hartzandobiak edo usapal europarrak, argioiarrak eta olakoak. Beraz, paisaia ikaragarri polita da, apurtxo bat idortuta, baina biziketarekin eta oso ez ezaguna den eremua, agian Nafarroa mailan, baina agian denok eben zonaldeko ardo gorriak ospetsuak dira, haren natura baino. Bizitatzen baduzue, kontutan hartu esaten dudana, seguro hemendikan eta herriska gainera oso politak daude, adibidez Galepentzu, Ogoikoa eta Bekoa bezala, eta paisaia ikaragarri polita. Hementxe, Aragoi ibarraren ondoan, Kasedan, bada pixkat Nafarroaren erdialdean, eta bagaude egune berezi batean, adibidez hemen eseritanago, kainada zahar batean. Hementxe, erronkarin zeuden abereak, ardia batez ere, jaisten ziren bardeetara berarra jatera, transumantziaren prozesua edo fenomenoa zela medio. Gaur egun ere, prozesu hori transumantziaren bidea edo bizimodua bizirik diardu, baina oso ale askoz gutxiagorekin. Oraindik badaude familia batzu non urtero errepikatzen dutela bide zahar hauen erabilera.
konserbatu behar ditugu, askotan aldatuak izan dira eta kartografiatu egiten dira, identifikatu eta azkenik babestu. Bide zahar horiek badira bizimodu ohiko baten ardatza. Hementxe batean gaude eta oso aproposa da, Nafarroan kilometro desente kainada ditugu eta pixkat paisai ezberdinak ikusteko aukera eskaintzen digute. Hementxe, San Pedroko inguruan aurki dezakegu Erronkarien kainada eta hemen justo buelta ematen dutenean ja artaldeak bere garaian ikusiko zuten barreetako estepako belarra beraientzat espero gantzegoela. Eta esaterako gazteek ere harreman hori mantendu dute naturgunearekin? Haiendako ja oso berri urruna da, pentsatzea jendeak nola ateratzen zuen egurra, hor udazkenetan eta nola joaten ziren, besterik ez zegoenean etxea berotzeko, eta hola, orai haiendako da mendira igotzea oinez edo bizikletaz edo beste modu batera, edo noraino igotzen ziren hori olibondo soroak eta bar, gehiago entretenimendua da beharra baino, Eta Rafa, zein da zure harreman pertsonala mendiarekin eta ingurumenarekin? Bai, hemen bizi izan da nire etxeko zeretik, egongelatik burua atera eta San Pedro ikusten dut eta baita Peña ikusten dut, orduan bada eguneroko zerbait eta gero urtaroen aldaketarekin ere ibiltzea bazterretatik eta hori olibatzeak nola dabiltzan azaro abendu inguruan edo almendolarrak udazken aldera, hor ikustean eta zeharkatzea eta gozatzea horretaz. Eta azken urteotan zein aldaketa mota jasan ditu herriak? Biskofan etorri zenez geroztik, nolabait 60. hamarkadatik ona zetorren emigrazio zera ez da gelditu, gero eta biztanle gutxiago ditu, eta paradoxikoki gero eta industria gehiago zen. Biskofanek iaia 500 langile inguru dauzka herrian, baina jende asko etortzen da Iruña herritik, edo Zangoza inguruko herrietatik ere baita urrunagotik ere. Orduan aldaketa handia izan da inguruko herri gehienetan bezala, eta hirietara jotzen dute gazte askok. Gaur egun ere, hemen lana egon arren, Eta adibidez, lagun bat etorriko balitz bizitan herri hontara, zer erakutsiko zeniok edo zer egingo zenuke berarekin bai herrian eta bai inguruetan? Herrian, esaterako hau kale nagusia da eta antxe bukatzen da, eta Zinta kalea hasten da, hemen Kasko Zaharrean gaude, erakustea bide hau, eta historiak inguruan utzi dituen arrastoak komentatu nizkioke, zeren franko dira, ze Galipentzu herrian, banu kasitarren garaian eta nola zeharkatzen zuten hortik olako pasabide arriskutsu bat, edo Napoleonen garaian, Wellingtonen tropak nola etorri ziren, edo Oibarko batalla, hemendik ez, baina arutzagotik ere ikusten da non egin zen. Hori historikoki, gero ibiltzeko oso toki interesgarriak ditu, hemendik eta Galipentzuko zubitik joan zaitezke oinez edo bizikletaz, Zarrakasteluraino, Murillo el Frutoraino, oinez ere eta Biskofan azpitik eta Ibaian gora, Zangozaraino joan zaitezke, Zareraino, Eslabaraino, menditik, Usueraino ere lau orduko paseo batean iris zaitezke eta Ibaia bera ezagutzea, Sanzoilo baseliza ere, gomendatuko nuke.
Bai, herritik 2 kilometrora dagoen, Bai. 14. mendeko eraikuntza erraldoi bat. Bai. Eta zuk egin aldituzu bideo horiek? Bai, denak, bai. Oinez joana naiz Zarrakasteluraino, Murilo el Frutoraino, Zangozaraino, Oibar, Zare, bai Galipentzu noski, bai. Guztietaraino, bai. Ondoko herri guztietaraino. Beno lagunok, iritsi gara gure gaurko tontorrera, San Pedro tontorrera. Nik lehen 883 metro zituela esan dizuet, baina hemen 888 metro dituela jakintza zuen metro gehiago dituela. Hale, eta hemen 882, así que bueno, bakoitza jartzen du metro ezberdinak. Bueno, hemen atzekaldean kasera daukagu gure hasiera puntua. Justo bertatik Aragoi ibaia pasatzen dena. Hemen atzekaldean ere Arangoiti ikusten dugu bere antenarekin. Eta ez da oso ondo nabarmentzen, baina atzean ere Izagamendia ikusten da. Ikusten duzuen bezala, Izagamendi inguruan kriston ekaitza sartzen ari da. Guk ere hemendik berehala abiatuko gara. Gure ibilbidea guztira 5,5 izan dira. Bai, hemen, onartaine. 550 metroko desnivel positiboarekin. Orain, gure ibilbidea joan etorria berdina izango da. Beraz, hemendik, bueltan, bidezidor honetatik, itoa jarraituko ditugu, bidea oso ondo markatuta dago, pista arte, eta bertan pistatik herrira joango gara. Bagoaz! Beno lagunak, heldu gara gure helmuga puntura. Gaurkoan, San Pedro mendia igo dugu. 888 metro dituena, eta guztira 550 metroko desnivel positibo atera zaigu. Hemendik, kaseran hasi dugu gure ibilbidea, eta Kalbadio bidetik Baselizara heldu gara. Hortik, Ibarrako kukurutxoa izan dugun harrizko gotorleku txiki batera edo behatoki batera. Eta hortik, pista jarraitu dugu 3,5 kilometro eginez. Hortik, bidezidor baten bitartez, lepo bateraino heldu gara eta lepotik tontorrera. Angoian, Arangoiti ikusteko aukera izan dugu, baita Nafarroko lautada ere bai. Hortik ere, Izaga ikusi dugu. Ekaitza ikusten zen handikoitik, nola Izaga aldean sartzen ari zen. Tontorra geudelarik, ekaitza sartu zaigu, eta berehala hasi gara korrika bera. Hemen, orain, kasean ez dago irtik, eskerrak. Ibilbide hau, familientzako oso egokia da, baita korrikalenentzako ere bai. Hasierako pista, naiz eta igore izan, gogortsua da, eta bigarren zatia, bidezidorretan barna, oso egokia da korrika egiteko da. Bueno, gaur hemen kasean bukatuko dugu gure ibilbidea, guztira 10,5 kilometro izanek. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, justo hemen, San Pedroko zerratik, bada pixkat herriberaren ataria. Hemen nire atzekaldean ja, eta Erronkarikoen kainada jarraituz, ikusten da paisaiaren aldaketa. Iparraldera begiratzen badugu, arroiak eta ariztiak eta pagadiak ikusten ditugu. Aldiz, hegoalderuntz begiratuz eta Leireko mendizerra nagusi eta baita Izagako mendia ere. Haiek ezetasuna etendu egiten dute, bere ia 1500 metroko altuerarekin. Eta hementxe, iaia bakarrik, haize lehorra hurbiltzen da leku hauetara. Ere orografia pixkat malgutu egiten da, eta paisaia esteparioagoa bihurtzen da.
Hementxe paisaia aldatu egiten da, landaredia eta isolazio orduak. Hementxe beste natura mota aurki dezakegu. Askoz, egoera idorteago batera espezializaturik dauden espeziak. Bai animaliak, bai landareak. Adibidez hemen, landare aromatiko desente ikusteko aukera izango dugu. Nafarroan sortea daukagu eta eguraldi txarra iparraldean dugunean aukera daukagu ordu bateko bidaia baino gutxiago batean beste ekosistema guztiz ezberdinean egoteko. Hemen gure atzekaldean San Pedroko mendia, Kasedaren inguruan, eta bere hegoaldean, fijatzen bazarete, ikusten dira horrelako maldak, nahiko ibar estuak formatzen dira, eta nahiko idorrak dire. Fijatzen bazarete, izango litzateke hor urrutian ikusten da Uxueko herria, eta apurka-apurka altuera galtzen doaz, eta ibar hauek badituzte beheko magaletan errekatxo batzuk, non bakarrik neguko eta udaberriko urak garraiatzen dituztenak. Beruntz egiten dute eta bukaeran Pitilaseko zingira, bakagu badela Nafarroan zingirarik garrantzitsuena edo tamainerik handikoena. Hemen askotan, orain, uda partean, biltzen dira hegoaizeko ekaitzak eta ura barra-borra botatzen da. Leku oso aproposa da biziketarekin ibiltzeko, hola zaleek hemendikan aurkituko dituzte bideak haren aisielako denboraz disfrutatzeko. Hementxe, segun eta non jotzen duen haizeak, harrapakeriak leku batetik bestera mugitu egiten dira. Hemen, Nafarroaren eremu hauetan, baditugu espezie celebre batzuk edo bereziak non iaia hemendikan bakarrik aurki ditzakegu. Batez ere txori txikitxuen eta uhanderen artekoak. Oso leku gutxi bisitatua dire eta gomendatzen dugu ze bada Nafarroako eskualde zeharo ez ezaguna. Eta kontatuko diguzu herriaren inguruko bitxikeriren bat? Bitxikeri asko daude historian zehar, lehen esan dizuedana, 1814ko ekainaren okerzmanago 28an eta Gasteizko batailaren ondotik Wellingtonen tropak itxizen eta horiek omen ziren 5.000, 6.000, 8.000. Eta Galipentzun bildu ziren eta gero Kasedara etorri eta Zangozara bidean, bai. Eta nonbait, soldaduak nahiko basatiak ziren eta omen zen arazoren bat hemengo biztanleekin eta Wellingtonek eskutitz batean komentatu zuen. Eta bestenekoan komentatzen du halaber, Galipentzu eta Kaseda artean, ibaiko bidetik, Gasteizko batailan arpilatutako puskekin egin zutela merkatutxo bat. Bai. Hori, baduze bitxikeria bat horrekin, bai. Eskerrik asko, Rafa. Eta, joango gara orain bueltatxo bat ematera herria ikustera. Joanen gara, bai. Bale, Konta iguzu, Rafa, zer ikusten dugu hemendikan? Ikuspegi honetatik, Oibar herriaren ordokia edola, ez? Oibar, Zangoza
Sare, Sada, Aiesa, hortik Eslaba ere ikusten da, Pirinioa, Leire Arangoiti mendia, bai. Iruñeko erresumaren hasieran segurenez garrantzia handiko eskualdea izan zen hau, bai. Baita erromatarren garaian, Eslaban badago Santa Cruz izeneko aztarnategi importante bat, baita arabiarren, banukasitarren garaian ere nola igotzen ziren Galipentzutik, eta baita modernoago ere Oibarko batalla, hemendik, segurenez non izan zen, hemendik 4 kilometrora edola Oibarrera bidean, bai, Dianako printzea eta haren aita Juan Bigarrenaren artean. Bueno, eta egon zen proiektu bat mendien inguruan, azterketa egin zena, duela 12 urte inguru. Kontatu guzu zer horri buruz? Bai, gizu Juanito Oiartzabalen proiektua 2 aldiz munduko 8.000 gorako mendi guztiak egiteko 2 aldiz, 14 baitira. Bai. Eta guk egin genuen hemengo Oibar herriko, 14,800. Bai, eta horre Galipentzu gainean dagoen Beragu menditik hasi, eta hemendik ikusten 800 metroz goitiko zera gain guztiak egitearena edola, ez? Eta orduan badira, jende askok ezagutzen ez dituen mendi batzuk, Olatz eman dezagun edo San Pedro Obera, Peña ere egin genuen, zen Peña Xabierri dagokio, Arangoiti oso ezaguna da, baina adibidez Zango San Ferrandillo ez da bat ere ezaguna, eta egin genuen buelta guztia horrekin, bai, eta kontu interesgarria zen, Kaseratik abiatu zen ekimena, baino inguruko herri gehienetatik jendeak bat egin zuen proiektuarekin, eta hainbat txango egin genituen, bai, Oibar herria ezagutzen, bai. Ondo, eskerrik asko, Rafa. Ez horregatik. Hurrengora arte. Bai. Bueno, hemen antzan daukagu Aragoi ibaia eta Kasea zeharkatzen duen zubia, eta, bitxikeri bezala, zubi hau eskualdean dagoen Erdi Aroko zubi luzenetariko bat dela. Eta honekin bukatutzat emango genuke Kaseako bisita, beraz, hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.